Bai, bueno, izan da, azken momentuko gauza bat, Osea, jende asko esatezian, baina ez dezu ezer esan, eta bapaten bazoaz, eta bai. Eske, hilabete bateko gauza izan da, ze, bueno, TH Tracks ekipoa Burgosekoa da, eta, bueno, zuzendarik ez dautzeiteu beti danik, eta behaiek bakite proiektuana, osea, beti itzen izan dugu behaiekin, eta, Dakarrea jumaino hilabete lehenago, esan ziguten, Burgosea etorri, bazkaldu ite deu, eta pixkat itzeite deu, ze aspaldi ez gehala batea duten. Eta, bueno, junginan, eta hor, bueno, zuzendaria da Susana, eta bere senarra Alberto, esan zian, eta proiektu horrekin gabiltza, bai, Dakarrean nahi jun, kamioien, baina, ostras, igual, jutezea eta gero etzaizu gustatzen, o igual esatezu, haue gaizki daude burutik, nik zeitete hemen, ez? Eta orduan esan zian, ez zeba etzatoz aurten, oaindik inskripzioak irikita daudela, gukin, asistentzia ekipoakin, eta barrutik ikustezu zer dan. Eta orduan urrengo urten esango jazu, naizun jun, o ez? Eta, klaro, nola ez dakiten ez esaten, eta denai baiet, hoxe, etxea biden, aitak esan zian ze. Tani, hombre, bakizu neregatik aurrea. Eta orduan, baietz esan genuen, dena atera genuen, eta hoxe, bueno, jaki jun behar nun, esaten nun, bueno, sare sozialei bidez, erakutsiko ez zer dan Dakarra barrutik, ez? Beti telebistan erakusteguena da, Goikok nola ibiltzean, Carlos Sainz, Goikok, dena oso politia, baina, nei kontatze izkiaten historiak zego gorrazan, o kamioiak bolkatzeuen nola ateatzea dituzten, hoi ez da, ia ikustena da politia, pare bat gauza ikustea, baina ez dira ikusten barruko bizitza, ez da ikusten, eta esan, bueno, jungo naiz, eta pare bat bideo ingo ditut, eta hola sare sozialei bidez, erakutsikoet nola dan bibakan bizitza.